Endarlaza. Endarlazan sortatu zen bertsio ofizialaren arabera Mikel Zabaltzaren iesa. Inguru honetara lau guardia zibilek bakarrik ekarri zuten Mikel Zabaltza eskuloturik eta komentzeukan zulo bat bilatzeko. Bertsio ofizialarekin jarraituz, tunelaren norman dagoen zulo honetatik ies egin omen zuen Mikelek berarekin zijuan guardia zibilari ostikada bat eman ondoren. Bertsio hau dena dela Mikel Zabaltza atxilotu eta handik bost egunetara jakinarazi zen. Eman ziren, Mikel detenitu izan eta hiru egunetara. Mikelen arreba juzgadura juntzan, juzgaduan aurkeztu eta beak zuzkan datu guztiak juezaren eskutan utzi zitun. Eta honen ondorioz juezak eskatu zuen guardia zibilen informazioa, detentzioaz eta igeza omen zenaz. Hilaren laua arte, etzen erantzunik izan juzgaduan, bost egun behar izan zitun guardia zibilak informe txosten txiki bat bialtzeko. Baita ere, eskatuta zegoen, entzutegi nazionalari eta gobernari zibilari informaziori, baina hauen erantzuna guardia zibilaren kopia utz bat besterik etzen. Gero, familiaren izenean eta akusazio partikular gisa eskatu genuen lehenengo igezaren lekua ikustatzia, baitare guardia zibilen deklarazioa eta azkenian bidazoaren miaketa Endarlaza inguruan. Bukatzeko eta Idoia Ayerbe eta beste detenituak guregana etorri zitzaizkigunean, konturatu ginean, hauen bertsioa guztiz desberdina zela, eta orduan oso beharrezkoa ikusi gendun hauek juzgaduan deklaratzia. Bueno, denot dakigu lege antiterroristarekin zer gertatzen den, eta ze ondorioak ekartzen dituen. Egoera horretan, detenidua, baituta mundutik aparte geratzen da eta inork ezin du jakin nun dagoen, zer ari dira egiten berarekin, nora eramaten duten eta bar. Hori jakitia guardia zibilen eta poliziaren eskubide bakarra da. Horregatik lehenengo datuak egunkarietan jaso ziren eta juzgaduak bost egun itxoin behar izan zituen lehenengo berriak jasotzeko. Era berean, bertsio ofizialak oraindik duen indar bakarra inkomunikazioarena da, aislamendoarena eta lege antiterroristatean kontrako frogak aurkitzeko zailtasunaren indarra, besterik ez. Horregatik, behin eta berriz, salatu behar dugu lege hau, teorian posible dela eta gerta daitekela esaten den guztia orain praktikan frogatzen ari delako, edo beste modu batea esan da, torturatzaileak eta guardia zibilen impunitatea babesten dituelako.